CIJB antola duteko mundial haukin dugu, Euskal Selekzioa ordezka duten joan gara, eta bertan lau modalidade jokatu diren mundialean, jokatu da joko internazionala eta jargesa jokatu diren joko eusenetan, jargez hau gizonezko da makarrik, eta gero pilota valenciana bertako kirol modalidade moduen, eta guangola jokatu dire. Lau modalidade horretan konpetitan joan gara, 16 neskamutik joan gara taldean, eta tartean ratitik, gubiok, bai Amaia eta bai ni, gero Eki bebai, Eki Ziarrusta, bera justo lesiño bateaz eskubuturrean joan aurreko egunea eta ezin da basko ezin da jokatu, baina entrenatzaile lanetan aukin duguan, eta gero Mikel Beldarrain aukin dugu taldean, arteakoa, baina pena lan kontuek direla eta azkenen egunean ezin detorri. Bestela talde polite, eta emaitzak agazetabe oso posibilta gara, talde herrire. Bueno, nire kasuen joko internazionalean nire eskolazten, eta aurrezko dominen lortu ginen Euskal Herririk artea, eta guangolean be suplente moduen egonaz, ez dut aukerarik partidu bat jokatzeko, eta hor brontzesko domina lortu ginen, eta gero pelota lentziarrean bebai, Euskal Selekzioak urrezko domina kartea lortu zauen. Emakumezkoetan Kriston Lana izaurien gure neskak, ganera emaitza absolutan emakumetan Euskal Selekzioa izin garaile, eta gizonezkoetan alegin du ginen, eta ez dugu posizio txarra lortu, bigarren gelditu gara. Joko internazionalak suerte txarra auken ginen, taldekako fasean tukaiak usen gero finalean egon ziren bi taldeak, Italia eta Valentziarrak aurik. Eta hor txapelketatik kanpo geratu ginen, gero pilota Valentziarrean, Valentzianoen kontra final aurrekoetan ordu beteko partidu ikusgarri bete jokaztu horien gure taldekideak, eta urrea atara zaurien, hori izan gizonezkoetako urre bakarra. Gero jargezean 3. eta 4. postuko partida jokatu ginen, baina holandezen kontra galdu ginen. Eta guangolean hor adibidez ni jokatu naben, lau kote bat egon gara taldean, padutako Beldarrain eta Eki, eta gero Egoitza Mantegi, abadainokoa. Hau gero mundialeko absolutoko jokalari honena izan dena. Eta Valentziarren kontra favoritoen aurka bi aldiz irabazi eta gero azkenean finalera heldu eta holandezen kontra galtzea toka biakun. Bigarren postu erraz konforma behar, baina posik egindako lanagaz. Guangola da gure modalidade hau. Aspaldien bero dute gabiz Euskal Herriko pelotari betzuk guangol modalidade honegaz, eta asmoa deko guangoleko klubet, elkarte bat sortzea, gero aurrerantzean orain arte kanpoan jokatzen dugu zen txapelketa horri, Euskal Herrien begiteko aukera aukiteko, eta hemen modalidade hau sartzean joateko, eta gu urtean zehar zer kompetitu aukiteko. Rebotean guangol kluba da izena klubena, hau sortzen gabizenana, eta hau izango zen bere lehenengo ekintza. Aprobetxau dugu Valentzian egon gaela, bertara mexikanuek, argentinoak eta beste herrialdetako kide asko etorri direla, eta horretako batzuk gurera etorri dire, astea pasetan Euskal Herrire. Kasu honetan mexikanuek, argentinoak eta neska valentziar etorri dire bebai. Eta horrikaz lagun arteko txapelketa antolatu dugu, aztzeantuko porrak aprobetxauta.